Kaixo ikusentzuleo, Eskoriatzen gaude, San Pedro jaiak ospatzen ari dira eta egu bakoitzean hasi zituzten jaiak eta gaur izango dute jaietako azkenengo eguna. Eguraldia ez da lagun, baina festarako gogorik ez da falta. Ez horixe, izan ere gaur Euskal Jai eguna ospatzen ari dira eta horren tradizio euskal kulturaren parte diren euskal dantzak hemen atzean ikusten duzuen taloa, sagardoa ere izango dira, horiek guztiak izango dira Eskoriatzan eta horren berri jasoko duzue ondorengo minutuotan. Ikusten duzue, gu festarako gogotsu gaude, zuek? Bagoaz!
Ikusi ditugu dantzak, tradizio dira dantza horiek, euskal dantzak, euskal jaiegunean eta tradizio da baita trikitixa doinuak, izan ere soinuak eta panderoak gogor astintzen dituzte hemen Eskoriatzako kaleetan barrena. Adolfo Jainaga, hementxe zeuzara, buru ero gidari behintza bai, Eskoriatzako trikitilari taldekoa, ezta? Bai, hori da, behitxu, aurten 30 urte inditzu urtarrilean eta ametxez segitzen dugu. Ez dakigu besterik itzen da. Ez dakizuela besterik egiten, baina egiten duzuen hori oso ondo egiten duzue, 30 urte hementxe kaleetan zuen musika doinuak atera dituzuelako, ez San Pedrotan bakarrik, baita Eskoriatzako jaiegun ofizialetan ere bai, baina gaurkoa zuentzako berezia ere izango da, ezta? Bai, gaurko egunean urtean zehar ikasi ditugun guztiak praktikan ikutzen ditugu eta behitxu. Hau zer marko hau baino berik, gure lana jentiari ereskintzeko. Hementxe zaudete prez, taldeko kideak bai soinua jotzen dutenak, bai panderoa jotzen dutenak, zein pieza joko dituzue zue gaurkoan Eskoriatzeko kaleetan barrena izan ere hemen plazan hasi, eta kale jira ingo duzu, ezta? Hori da, danetik joko, biribilketak, fandanguak, arinak, pieza soltiak, eta gero agarrauak, balsak, paso dobliak, tanguak, danetik. Bueno, hementxe herritarrak zain daude ez dizuegu denbora gehiago kenduko, festa hasi da dantza hauekin eta euskal jaia ospatzen Eskoriatzarrak, eta gogotsu gaude, zuek entzuteko, eta baita gure ikusentzuleak, bai, beraz, zuei utziko dizuegu hemen leku, eta aurrera, eskerrik asko. Bale, behitxu, gaur daukagu ikasle barrisa, hemen gaztiena, hemen nagusizena eta hemen gaztiena. Ondo, eskerrik asko eta ondo pasa. Bale, eskerrik asko.
Bueno, eta hemen gaurkoan talua be protagonista da Euskal Jai egunian, eta hemen gauz Lorekin bera da prozesuan, talua egiteko prozesu honetan lehenengo pausuak egiten da bilena. Lore, kontaidazu gaurkoan, zenbat harto irin kilo ekarri duzu Eskoriatzara? 25 uste, 25, nik uste 25 diela. Eta dana saltzen duzue? Bueno, hementxe gabila azkeneko ondarrakin hementxe, nik uste salduko dela dena. Jendea berandutxego hasi da, etorten, da, bueno, ondo doi, ondo doi. A ber, hemen daku harto irina, ikusi, irakutsi daigun, Lore, harto irina sakabanaketan dozu, hor dakotzuna da? Gatza. Gatza? Gatza purtsua gota. Eta hurringo pausua izango litzake? Eta gero dauket? Ontsen ikusiko dugu, hemen landa bitz, izan be hori, iaratxua bada, oinura ez da? Bai. Eta buelta, pegau ez da isen, ze testura hartu bia dau harto irin honek? Bat, behitu, masa honen tamainu hola. Esku ez hartu eta zatzeko moduen. Hemen badakotzu orduan lan apurtxo bat, ez da apur bat berriz testura hori hartu arte? Bai. Behitu, adibidez, honek. Honek dauke, hori. Ja, horrekin, tamainu hartu gutxi gora bera, eskuekin gutxi gora bera, nola, gero lantzeko modun egoteko, oso ziku eta oso zabari. Bueno, hortxe David. Beitu, hemen ikusten du gainera, pelotatxo egiten dituztela, eta joango gara urringo pausua ikustera, izan be, pelotatxo horrein ostian, talua jo, hemen entzuten ditugu, usaina be hemen elegantia dau, bota plantxara, eta hori zeure ganan ator. Kontaidazu, izan be, urtero, Ferixako jaixak azizienetik, zeuek taldetxo hau biltzai hemen ez da? Taldetxo hau gare, baina geixo gureko hauen taldien egoti, hori egize da, bolondorezek bila gabitzela. Garbi geratu bidala hori. Izan besta lan makala izaten, ez da? Goiz danien ziar hemen egoten da zerrina. Bai, eta San Pedroetan eta Txorrotx kulturagunien danien, bazkenien izeten da, urun sako bat edo lan iten da. Baina Ferixa egunien danien, horria izeten da, a tope, rebentetako moduko egune izeten da, baina bai, gureko gauen zatik, geube adinez gora goiez, eta ez da gaztiek ez egotie, zatik gazte gainontzeko geixau, jentie badao Eskoriatzan, ez da gaztien bierra, da jentie bierra, ez da... Orduan dei hori, ez da herrikerrei bebai animatu daikezen? Gaztien haukie bere esparru bebai lan eiteko eta hain daue. Baina hemen jente geixau eukitie ondo etorriko zan, bai. Izan be, talua jatia, zagardago eratia, eta jaigiruen egotia da nori guztaik esaku, ez da? Baina hori pasau deixen, hau dago aurretik. Hori da, baina hemen be jaigiru egoten da, osea, ondo pasetan dugula. Zegoepe giro ederrian orduan, ez da? Hori da. Eta ez dakit, geroko ze asmo dakotzuen, zeuek jaixa zebe gozatuko dozue gaurreko azkenengo egune honetan, edo? Ba, gaurko egune gero egoten da bazkaixe, eta geixenok, hemen geixenok niezik, doiez baskari da, bai, baina holan bukaketan da normalmente holan, baskari da doiez, udaletxiek ezkin ite oskue gainera bonuek, hemen lanetan gabitzen hoi, eta Ondo merezikakua gainera, ez da? Bai, pentsetan du bai, ez. Eta zeuek talori jaten duzue? Bai, hemen lehenengokuek probetakota geuk jaten doz. Aber hona dauzen, gatz geixa bota bisakon gutxitxua. Bai. Eta gero eskaintzeko, eta normalien gainera Eskoriatzako talue munduela egiten di, Gainontzeko geixen jentie, esangotzu Eskoitzako bi oberenak inguruekue. Eta gero herrikerrak faten dia zeuen gana zebadak ise, apur bat ezaintzu zabitzain hemen, esanaz, jandot talo bat eta zelako hona hue. Bai, etorten di horreatik enteretan gare. Zatik guretako beti egoten diegu zuek, baina ez dakigu jentia ez esaten dauen, eta bai, normalmente bai. Eta behitu, ikusten du gainera jentia badauela, iari ikusiko dugu. Bai, beti egoten da, taluekin beti egoten da iari. Naiz eta ez gure, baina beti egoten da iari, bai. Seinale ona orduan hortzen ikusten dugu, jente pilatxua, zain talo horreik erosteko eta dastatzeko zain, zuei hementxen lanien jareko zaituztegu, mila esker eta animo egunakin eta disfruta, hori da, Marijo, labur, hemen plantxan zauz, buelta eta buelta zeure gaurko lana, ez da? Bai, hori da nire lana. Hemen berotasunien gainera, ez dakit, eskertzen den gaurko egunakin ze horre eurixa ingozku goizian, oin aterrixa mardau? Bai, gainera gaur freskatu indu asko, eta gaur oso ondo, izerdik izatatara. Bero egunetan baino, hobeto igual zeuen dako hemen plantxa onduen egon bizaien dako. Asko zobeto, bai. Eta zeuen dako, egun hau ze izaten da, ze? Berez izaten dela pentsaiken dut?
Bai, egun osoa da berezia, Euskal Jai bat, beste giro bat egoten da, bazkaria eta guztita. Eta ez dakit, antolakuntza lanak urtero bakoitzak lan berak egiten zuen, egunian manaketan ditu zuen, aurretik egin duzuen bileraren bat, edola? Ez, guk ez. Gu ezkenean gatoz hemengo lana itxera, eta ja badaki gutxi gora bera bakotxa zelana dauken, ordu. Udaletxeko langileek ipini iten dauela plantxak eta hori, eta gero geuk antolatu iten gare, urunekin, eta bueno, ja masie eta bertako lanak egiten, baina ja topetan doia montauta. Primeran, eskerrik asko, lanian jarraitu eta disfrutau jaixen azkenen egunak izeuepe, eskerrik asko. Zuek ere, berdin. Bai, agur. Euskal Dantzekin hasi dugu gaurkoan guk San Pedroetako saio hau, hemen zuzenean Eskoriatzako plazan jarraitzen dugu. Idoia, zeu izan zara, taldeko gidaria, eta iasko Euskal Dantzetatik aurtengoetara egonda aldaketa, ezta? Bai, azkenian irakasle aldaketa dauanean be, modure baten edo besten ikusi bia da aldaketa hori dagoela, gainera ikustot igartzen dela eskola diferentetakoak izan garela hoian, eta bisok ordan bakoitzak berana erakusten dago, eta aldaben moduan be bai. Izan ere iaz, musika modernoagoak, horrelako performance dantza modernoagoak ikusi zituzen hemen Eskoriatzan, aurten soka dantza. Bai, azkenian be bai da herrixakin lotzeko beste modu bat, ez? Hori jaso honiko bai gehiago tradizio aldetik eta hori erakusten detzen dikoin. Herriarekin lotzeko beste modu bat esan duzu izan dela, Idoia, izan ere herritarrak gogoan izan dituzu, eta horrelako omenaldi txiki bat ere egin diezue herriko plazara atera, eta beraiei aurrezkoa dantzatuta. Bai, Edorta Alkatia eta Dorleta udaletxeko bai atera dauz, eta gero talogileko bai batu jakuz agurra beraiei dantzatzeko. Azkenian hori herriko partaide diferentiak eukitzeko, bai dantzarisak eta dantzarisak ez diranak, baina jaixen parte dira zen horiek bai. Izan ere badaudelako herritarre pila bat jaiez gozatzeaz gain, herritarrak gozatu ahal izateko ere bai, lan egin behar izaten dutenak eta talogileak badira horietako batzuk, ez da? Hori da, gero guk atzeko lana asko ez dugu ikusten, gero gozatu bai itzen dugu, baina behintzat beraiei modure ematen be omenalditxo bat eitzeko aukeria auki dugu ingoen. Ba, ipatu duzu, gozatu egin behar dugu, Idoia, bukatu dituzu lanak, hortxe ikurrin alboan daukazu, gogorra astindu ikurrin hemen San Pedroetan, eta nahi duguna zer da, zuek ere talotxo batekin eta astatzea. Baina ikusentzuleok, dantzariak hemen alboan ere baditut izan ere, Idoiaren gidaritzapean, baina benetako protagonistak gaurkoan, gure saio hasieran zuek izan zarete. Bikote, zer moduz? Ondo, bai. Ondo ibili zarete? Bai, oso ondo, zela txikitatik ibili gareran zan, eta onja ohitura da, eta ohituta gazia publikoen dantza itzen, eta gustora. Gustora ibili zarete orduan, herritarren babesa ere hemen plazan jaso duzue, eta esan dugu, iaskotik aurten gora dantza aldaketa egin duzue, zer nola eraman duzue zuek hori? Zieran apur bat zaila izan da, baina gehiago guzteta jaku oingu. Lehen zan apur bat ballet moduko zerbait, eta ontsa da euskal dantza, eta gehiago guzteta jaku. Herrikoia, gehiago. Bikote gainera hortxe taldean aritu zarete, eta zuek gaurkoan izan duzue ardura pixkatxo bat gehiago gainerako taldekideena baino, ez da? Izan ere, zer da egin duzuena zuek? Desafioa dantzatu, binaka. Desafioa itzen da, kintxuak garenien, aurrezkoa dantzatu baino lehena. Bai, izan duzue desafioa ikusentzuleak, ez dakit badakiten zer den, nik kinto izan nintzanean orain urte batzuk ere hemen plazan desafioa egin nuenetako bat izan izen, eta zer moduz joan da desafioa egitea? Ondo uste ez dakit. Zaila zan bisok batera hanka igotzia, ondo irten da. Bikote, primeran aritu zarete eta orain bai, gozatzeko ordua ere bada. Ze asmo daukazue?
Oin lagunekin egon, talua jan, gero herri bazkaixa, eta, bueno, hemen. Eta gero gabien parranda. Izan ere Amaia gure lankidea egonda talogilekin, hilara luzea badago, baina guk ere taloa probatu nahi dugu. Gordeko diguzu guri talo zati txiki bat. Bai. Mura, bikote, eskerrik asko, eta orain bai, segi gozatzera San Pedroen azkenengo txanpa honetan, mila esker. Eskerrik asko. Agur. Eta Sagardaua da gaurko eguneko beste protagonistetako bat, eta aurten Sagardau hori emutia arduratzen da bien elkartia, jubilauen elkartia da, eta bertako presidente Arantxa Iregikin gauz. Arantxa, aurten zelatan hartu duzu zeuek errelebua, zerbitzu hau eskaintzeko, Sagardaua eskaintzeko zerbitzu hau? Bueno, udaletxeat eskatuzkun, bi pertsona topatu gaikien, eta orduen gure artien ingauen berba, justo bi hauzen irekin, eurei proposamen egin utzien, eta baietz. Eta hola, nazi gara. Eta, ze mouzkoa da bilzaten esperientzia, gaurko eguna, egun politia Euskal Jai eguna hemen Eskoriatzan? Bueno, nik ezautzen hauen jaixa, zetxit Eskoriatzako naz, baina oso ondo, eta jente asko, eta giro ona, oso giro ona. Ikusten dugu, baso pila bat ikuzuela, jubilauen elkartia bebertan, eta hor zabitzai basuekin aurrera eta atzera, zikinak garbitu eta garbixak ekarten, ez da? Bueno, aprobetxatu inbida, zetxi bestela horren beste baso ez gauen aukiko, eta orduen, plastikozkoapen niri ez jaguzetan asko, eta orduen kristalezkoa garbitu eta ekarri. Eta Sagardaua daukizunez, zenbat litro, esan leike, edo ondiokan ez dakigu? Bueno, ez dakigu ondiokan zenbat litro gaztauko dira, zetxi guretako da, lehenengo urtia, eta ekarri dauena gaztau arte. Orduan, esan duzu, hemen giro politia igarten dela, ez da? Bai, giro politia sortzen da, zetxit egoten die taluat, taluen inguruen Sagardaua bebai, Euskal Jaia dela, eta gero herri bazkaixa, eta oso ondo. Bueno, Arantxa, eskerrik asko, eta ondo bukatu, eta ia, hemen dago Aitor lankidia be, eta ondo pentsatik mundu esatu Aitor, bukatu saioa? Hori da, eta Zerrobeto gaurkoan Amaia saioa segi gozatzen, Zerrobeto gaurkoan Amaia saioa bukatzeko baino guk ere San Pedroen alde topa egitea baino, ez da? Egingo dugu topa. Bai. A ber, guretako badau? Guretako badau, bai? Oso ondo. Ia ba. Guk ere estarria guzti barko dugu Amaia, izan ere Eskoriatzako San Pedroak aurten eguraldian lagun ez dute izan, baina festa eta parranda izan da bertan, giro polita izan da, eta giro paregabean bukatuko ditugu guk gaurkoan ere, San Pedroak, oraindik herritarrek izango duten ongo zatua, eta gu agian bertan geldituko gara. Orain baina, Sagardoarekin egingo dugu txotx, ezta? Oso ondo, bai hoxe, izan be, azkenen atari eutzi da, hemen dantzan momentu hori, gaukan bildur hori, eta, azkenian, emuten dau, egunak aguanta dau dozkula, eta ia, hemen ikusten dugu, jente asko bagabiela, eto? Bai, guk ere baso hartuko dugu Amaia, bestela hemen herritar hauek aurre hartzen digute, eta guri ere botako digute. Baina, nola egin behar da, 1, 2, 3, txotx! Oso ondo, Amaia, ingo dugu guk ere topa, izan ere hemen Eskoriatzan, txot ez dut ezaten baina, Hemen eta tatara da biltza. Oso ondo,
Amaia. Eta... Ba, hortxe hartu. Bai, guk aurrera jarraituko dugu, eta izan ere, Amaia, orain bai, kostata baina iritsi da, Gora San Pedroak eta gaurko dantza emanaldiko irudi batzuekin utziko zaituztegu saioa agertzeko. Bat, bita, hiru, Gora San Pedroak!